Ongi etorri eskolara udal proiektutik kulturaniztasunaren munduko eguna ospatzeko ekimen hau egin dugu. Artea aniztasuna eta aldarrikapena batzen dituena eta ongi etorri eskolara parte hartzen duten 7 ikastetxek parte hartu dute eta arte mural bat egin dute eta horretaz gain ba Donostiako argazkilari desberdinak eta bai arrazakeriaren aurka eta aniztasun kulturalaren lanketan dabiltzan elkarte desberdinekin.